Gabon, ongi etorriak ez gaude konforme saio berri hontara. Gaurkoan Arrigorriagatik datorren Both talde energetikoaren zuzenezko emanaldiarekin utziko zaituztet. Beraz, zuekin zuzenean gaur, Both. Tabernaren ondotasuna
galdu genituen lehen akordeak, lagunen oiuek babesten gintuzten artean, utxetik hasitako taldade bat zutenak, baita bidea irekitzen lagundu zutenak. Milaka tanta txikiz osatu itxasoa, behingo zindarrez dator gure umoldea. Mikrobian jarri, zapalduak altxa, elkartasunean jarraituko dugu aurrera. Sistema iraure sortuko dugun esperantza, musikaren bidez eraikiko dugu herria. Bizitzaren irabazle gaindituenak, altxatuko dira gaurkoan. Kulturaren oinarriak defendator, elkartasun oihu bat abestor. Bizitzaren irabazle gaindituenak, altxatuko dira gaurkoan. Kulturaren oinarriak defendator, elkartasun oihu bat abestor. Loreak lurraren kontra erortzea, altxatu dut burua. Ez dut adorerik munduari aurbegira begiratzeko. Bihotz barruan ditudan pieza hautsiak konpontzeko. Isiltasuna bete ezinik, baina bakarradean aurkitzen gaitut, inoiz baino gertuago gauare. Abesean iriko argien, berotasun isilean, barruan, urdakinak bututu arre, orkatuko dut. Berriro argitu du egun ilunak, biztitzan irribarre krudelenean. Zenbat esarkada, zenbat musu, zure berotasunik ez dutenak. Indartsu izaten erakutsi zenidan, baina amore eman dut berriz ere, eraikin grisaren aurrean. Tristetasunean galtzen naizen bitartean. Urua huelkaka, irakazta bairen norak
ikusten ez badute. Ezin azke bizi kontrolatuta bagaude. Pantaiaren beste aldeko errealitate itxua galduta, zoriontasun apurrak eskatzen, faltsuen lurraldean, irribarruntzen atzean, miseria estaltzen bizitza perfektu honetan, munduaren onarpena sentitu naitean,
Bueno, Gabon, ongi etorriak, ez gaude konforme, saio berri ontara, eta gaurkoan boz taldea dugu gurekin, Arrigorriagatik etorriak, Gabon, zuei? Gabon. Eta, bueno, nola esaten da izen hori, boz, bot, edo BOTH, edo nola da? Bueno, bakotxateko bere esateko modu, guk both deitzen dut zegu ingelesez esaten da moduen, berez. Ez dut bate asmatu, hiru esan ditut. Baina, bueno, badeko guz lagun batzuk edo saletu batzuk esaten denela BOTH, así que bakoitzak nahi da, buena. Zen izena puntutxoekin jarri zenuten? Bastards of Tony Hawk izenetik dator, patinetero renegatua gara hemen laurok, skate zaleak, skate musikaren zaleak, baina, bueno, taula gainean nahiko eskazak, así que horregatik ipine ganuen izen hori, eta gainera hori abreviatura zentzua dekonez, politogratu jakun, baina guk edo zein izeni erantzuten diogo, así que esan gure dozu moduen. Eta, beno, zuen Arrigorriaga aldean eta nahiko mugimendu, egon da beti, talden aldetik eta nola dugu gaur egun zuren Arrigorriaga eta inguru hori? Kuriosoa da, badago apurtxu badenetari, zorionez talde nahikotxu daude, gazteak animatzen dira taldeak egitera, baina, bueno, bizitza aurrera doan moduan, estilo musikalak bai, eta gaur egun jendea rapa eta olako estiloetara botatzen du, baina besan behar dugu Arrigorriagan adibidez, kriston vanguardia dagoela, eta talde pilo batek rock and rolla eta batez ere zarata egiten duela, eta horregatik gutxienez gure inguruan oso posibizi gara musikarekin. Bai, zen, txiki xamarra den herria da, eta, Bilbotik ez da oso urrun, baina pizkatan baztertua da ere. Eta bestaldera Araba dugu, baita ere Laudio herria dela, ezakit musika jarkorraren eta Euskal Herriko puntuetako bat, puntu beroetako bat. Zuei zer karapatzen zaizu gertuen edo Bilbokoa, Laudiokoa, independiente zarete? Nik esango nuke aprobat batzutan independiente. Zer elkartzen gara gure inguruan edo gure ingurutik egiten dugu zelako, eta bai egia da, Laudiotik ere bai daukagula hurbiltasuna, batez ere Horbeko etxeak bultzatu dauelako bai hardcore mugimendua, eta beste estilo musikal askotariko taldeak eta besteak, eta beti emondotzea aukera talde txikiei emoteko, jotzeko aukera. Hala ere, komentatu behar dugu batez ere gure hardcore saletasun hauetan, nahiz eta Horbeko etxeak asko lagundu den, Basauriko txarraska gaztetxetik hartu dugu hain gu baino 5-10 urte nagusiagoa diren gazteek eta haien taldeekin eta bultzatu zutelako guretzat, rock hardcore Kaliforniar horren estilo eta musika guztia agian Arrigorriaga du gaun punk, euskal punk edo rock radikaleko punk hori arraigatuago dagoen puntu batean. Bai, zen hori patu behar nuen ere, zen Bilbora jateko Basauritik pasa behar da, Arrigorriagatik irtetzeko. Orduan hori, ipatu duzu, txarraskarekin lotura estua duzu, txarraskarekin edo zen izan da baita ere azpikulturaren foko haundi bat, non etxe haundia izanik, antzuten ezakit lehen baziren zedeak grabatzeko tokia, baita ere estudioa, kontzertu gela, gauza gehiago. Bai, egia esan gure lehenengo diskoa, maketa, baina diskoa bertan grabatu genuen, Gorkarekin, bajo presioneko jendearekin, txarraskako talde guretzat oso garrantzitsua izan den talde bat, eta bertan kontzertuak entzuteko, musika berriak eta estilo, underground ez dakit holan deitu, baina hain modakoak ez diren estiloak entzuteko aukera izan dugu, esan dakoa, bertan grabatu, skate parka dekie, disko salmenta bebai askotan merkatuak eta egite dituzte, eta zona kultural oso potente izan da guretzat bai. Bai, garai batean asko jaten nintzen txarraskara, eta bajo presión aipatu duzu, pixkat talde hori zuen parametro musikaletan edo mugitzen zen taldea genuen, eta pixkat nondik hartzen dituzue zuen influentziak edo? Zenolako hardcore melodikoa egiten duzue, agian bajo presion lagundu zuen, baina baita ere hartzen dituzue, zakit estatu batuetako edo... Guretzako beti, komentatu izan dugu, adibidez, Religion, NoFX, Pennywise, olako taldeak beti, entzun izan ditugula eta oso gustuko ditugula, baina errealak izanik,
Euskal Herriko hardcorearekin jaio gara eta ezagutu dugu lehenago Amerikarra baino. Eta horregatik, eredu bezala, nik uste dut sarkor, oliba gorriak taldea bera, bajo presion, eta batez ere gure ingurukain bat talde txikik egin dutela gure musika saletasun eta estilo hau maitatzeko bidea. Hardcore melodikoan ez dare, esan dezakegu, badaude taldeak, baina ez dare erraldoia izugarria den zerbait. Ke ba. Beraz, ezakit, pixkat zerk egin dizue, estilo hau hautatzea zuen taldearentzat, pixkat eskeitarekin duzuen lotura edo behar bada? Nik uste dut danok dekogula gustuko musika hau entzutea, eta guri gurtotan jakun musika estiloa dala esan aldogu. Batez be, igual beste musika tipo bategaz ez garelako identifikatuta sentitzen, edo hain identifikatuta sentitzen. Abiadura, kaina, zapatilla, asko maite ditugun gauzak direz, orduan, primeran datorki guztilo. Eta melodia, kantuetan ere. Hori bai. Hori da zen, ikusten dut, nahiko lantzen dituzula melodiaz gain, koroak, eta hola bigarren ahotsak eta holakoak. Bai. Beraz, baduzue entxegu lokal denbora anitz hartua, ez da? Bai. Agian beharko genukena baino gutxiago, baina bai. Saiatzen gara gitxienez egite ditugun kontzertuak alik eta hoberen emoten, alik eta aldugun musika honena sortzen, eta batez ere, askotan esaten da jendearei gustatzeko eta, baina, gu bai taula gainean gustura geratzeko egiten dugu lan guzti hau. Eta, uste dut, aipatu duzuela pandemia garaian sortutako taldea zaretela? Eta nolatan, hori? Nola? Hasi ginen apurru bat, elkartzen nire ausoko jaietarako bergenulako talde bat, eta ez genulako topetan nolan talde gustukorik olako zer esan genuen, egingo dugu talde bat. Baina hasiera batean ziren dana bertsioak jotzearen aldetik. Eta pandemia garaia, bukatzen zegoela edo COVID-aren itxialdi guzti hori, pentsatu genuen buelta bat emotea horreri, eta astea benetan talde bat sortzen ez bakarrik bertsioak jotzeko, baizik eta gure abesti propioak sortzeko, eta bideratzeko gure estiloa, gure bidea, eta hori dana. Eta ordutik hemen gauz. Eta diskorik eta, baduzue? Atera genuen lehenengo diskoa 2023ko uztailean, eta atera dugu bigarrena 2024ko irailean. Eta salgai daude? Bai. Lehenengoa, bigarrena ondino fabrikan dago. Baina entzungai dago plataforma digital guztietan. Bale, pixkatezan, non lortu daitezke diskoak edo zeintzuk diren zuren plataforma digitalak? Diskoak saltzen dugu normalean kontzertuetan, lehenengo diskoa saltzen dugu, eta bestela bi diskoak entzun daitezke, Spotify, YouTube, Bandcampen, non gehiago, batez ere horietan. Berez gero Instagramean edo lakoetan, bai agertzen dira, baina, entzuteko lan diskoa batez ere horietan esango genuen. Eta izena bilatzeko, B puntxu, O puntxu, T puntxu, H puntxu. Apur bat zaila da, egia esan. Orain esaten ari gara, beraz, entzuten duena, badakin taldea bilatu. Lehenengo diskoak ez deko izenik, holan deitzen da, bigarren diskoa IS-ean izenpean ateran genuen, eta batzutan errezagoa da bilatzea diskoaren izena, taldearen izena baino. YouTubeen esan duzu ere badira, beraz hori izan daiteke bide azkar bat bilatzeko. Eta, beti ahazten dut elkarrizketen hasieran taldea orkestea, nortzuk zarete zuek, izen duzu, zeiotzen duzue. Ni beinan naiz eta bateria jotzen dut. Ni nigo eta gitarra jote dut. Ni Garazi eta bezlarienaz. Imanol Basua. Eta baduzue ibilbidea beste taldetan baut sortu aurretik edo? Ni eta Inigo adibidez, txikitatik, 6 urtetatik eta batera ibili gara hainbat taldetan batera jotzen eta ezagutzen ginen orain dela denbora nahikotxo. Ni romeria antzeko, eskualdeko edo romeria batean egon nintzen jotzen, eta egiten dituen koroak batez ere. Ni, laupa taldetan ere egon naz, romeriak ere, metal taldeak, eta, hasta reggae egin dut.
Ostia, egia da, zuen ingurune hortan erromeria oso maitatua da. Bai. Zen nik egon nintzen teknikari bezala eta askotan joaten nintzen Bai. inguru hortara, ostia, sekulako bestak daude Arrigorriagan, ez da? Bai. Ospetsua dira Arrigorreko bestak. Bai. Eta ezakit asko jotzen duzue? Bueno, oraintxe bertan agian zehozer geldiago gaude, bebai, pues, beste puntu batean gaude, apurtxo bat gehiago lokalan sartuta eta, baina agia esan both denerako, azkenan kaleko talde txiki bat gara, ez gara plazak betetze dituen talde bat, baina, bueno, nahiko txu izan dugu, pues, estena txikietan edo esan dagun txosnagunea, gaztetxeak, tabernak, eta gu oso posi gaude, askotan jo dugun lekuetan bai oso posi geratu dela esan digut, eta hori gutxako izugarria da. Eta, bueno, ezin gara kesatu, ni uste dut hori dela hoberen adirazten duen izea. Eta lortzen duzue, zuen ingurunetik, ateratzea edo, Arrigorriaga Laudio aldean Basauriraino, eta hortik kanpora ere lortzen duzue ateratzea? Esango neuke azkenengo bigarren diskoagaz izen dela batez ere atera galera apur bat gure zonalde horretatik eta batez ere Bizkaitik bai. Udan edo pare bat kontzertu jo dugu Gipuzko aldean eta oin lehenengoz etorri gara iparraldera, así que guretzako itzeresko plazerra. Bai, zen zaila izaten da talde guztientzat, haien ingurunetik ateratzea. Bai. Eta, iparraldean egon zinetenez, zer moduko esperientzia izan zen? Desberdina, azkenean jende antzekoa da leku guztietan? Bai, ez. Gutxako bai egia zan oso ezberdina izan zen iparraldeen jotzea. Batez ere jende aldetik itxasun egon ginen, gaztetxean, leku ez oso handia, baina bapatean beteta aurkitu genuen, jendea saltoka, dantzan, dena, eta gutxako izugarria esan zen bai. Bai, zepoz ematen duen, leku bat betetzen denean eta jendea dantzan ari denean, eta zen justu kontrakoa gertatzen denean, zaila izaten da kontzertua amaitzea edo. Eta normalean horrelako panorama aukiten izen dugu. Bai, nik uste talde gehienak, hortatik pasatzen direla, eta hauek dira gure talde motako sari txikiak edo, lanaren, egindako lanaren sariak edo. Eta ze gehiago, esango dira zue zer nora joan, Arrigorriagan edo? Bueno, batez ere, Arrigorriaga zorionez badaukana... Ugauk balio du ere. Bueno, ugau bai, Arrigorriaga azkenean eskualde bezala hartzen dugu apurtxo bat, baina badago Soinuarri izeneko musikalkarte bat, oraintxe bertan oso aktibo dagoela, pila bat musikak hartzen da berrira, eta, foko nagusienak, nahiz eta kaleetan egon eta nik Arrigorriagako gaztetxea gomendatuko nuke, gaztetxe izugarria, bertan kriston lan egiten da, eta aparte, kontzertu nahiko txuna ematen dira bertara, eta kalitate aldetik eta gustura ikusteko oso leku polita da. Baizen, azken aldean, ikusi dut, badirela kontzertu asko, Arrigorriagan, eta... nik eskertzen dizuet, onaino etorri izana, gure ez goda konforme, saio ontara, eta lehen kontzertu eskaini diguzue, zer eskaini diguzue kontzertu hortan? Horrezkeni duguna izan da bigarren diskoaren 5 kanta, jo duguz, berez 7 kantez osatuta dagoen disko bat da, eta intro eta outro batekin, eta horteko zuen entzungai, eta nahi badozku zuen jarraitu plataforma digitaletan edo sare sozialetan, gu oso eskertuta egongo gara. Oso eskertuta nagoen bezala, zuek ona etorri zaretelako, eta mi esker, eta lazer arte. Aupa both, aupa! Gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gaztegera gazte, ez gaude konforme, mundu garbigo bat, bizile genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gaztegera gazte, ez gaude konforme, gaztegera gazte, ez gaude konforme.